Nafarroaren historiari buruzko 1822 urteko lebreten eskuizkribu bat 500 euroan atera eta 2000 euroan saldu da. Agustin Kardabaratzaitarren 1776ko senarremazte santuak 750 euroan erosi dute. Martin Darrieten gramatika euskaraz eta frantsesez 1751 urtekoa 500 euroan hasi eta 850ean saldua. Merkexeagoak ere izan dira Sabino Aranaren Lecciones de ortografía del euskera bizkaino 40 euroan esaterako. Enkantera hurbildu direnen artean Euskal Herriko hainbat bildumazale eta zenbait erakunde publiko. Interesgarri dela guretako eskualaren inguruan edo eskualeriaren inguruan diren liburu batzuin eta dokumentazioa orokorrean erostea. Ikusmina sortu duen kante honek izan ere ez da horrelakorik izan azken 15 urtetan. Bordelera etortzeko aukera izan ez dutenek internetez edo telefonoz jarraitu ahal izan duten kantea. Guztira 385 obra atera dira enkantean, erosleak pozik, baita liburuak plazaratu dituen bildumazale anonimo misteriotsua ere.